No, bueno, zuekin, Ibai robota, gaur jekin naiz, hau guztia blokeatuta, orduan ez zakutxekin ez dela grabatu, klip guapo izango zen egia esan, baina ez dut grabatu. Eta, hoxe, oain, daukauna, kontatuko zut gero. Bueno, kontatzei zuet. Tolosan daude bi zar egoditza zarretxe, teknologietan. Eta udaberrin emateite umentzako ikastarok. Ikastaroetako umek ite dantzatu, barkatu. Ite dantzatu zaharregitza egiten. Pixka eta joan eman eta egun alaitzeko. Orduan goizen goaz batea eta txalden beste batea. Ostia belainoa tu. Eta lehenengo zarretxa Jorra Mendi. Eta nire txirikan kintoko nion eta gaina aldapo batiko betoen. Hor goran, enbar deu. Baina nire bani joa zen erikase daude. Bide zarri goia daun. Ensaio erokarrein du, eta bain nik hartu bat pastillita bat minak entzeko. Eta torregea, makinata, zoz hartzea. Bukatu emanaldia Jorra Mendikoa, oain poteo txiki bat, eta bazkaltza bat. Atzo, Ibaiek nutriakin saldatu zuen. Gaina beharko zitetan zukenarik. Ratinatzen jalo. Lasaña da hor, behintzeko, behintzeko muzutzen. Etxetik arrozak arriet. Hala, ipuntz. Baina jauzturren gaude. Bazkalduta gero, hemen aldi aukatela umek. Faldu deu, eta bengoaz, paranda txiki bat dutatzea. Ordu biterdi, etxeatzeko momentua jatuela irutu zait, eta etxean joa. Oain etxean kontatuko izkizu gauza gehiago. Etxean, ordu biterdi iruak izango eta hoxe. Kriston egun gai izan da, udaberrikokin, hau beti esatet, baina egia da. Udaberrikokin honen planak beti dira guaiak, eta beti da planazo bat behekin atatzea, eta behekin eguna pasatzea. Oiola da. Eta gaur, gainea, egun geha umekin. Ni talde bateko irakasle naiz, beste pertsona batekin, atxaldun dantzatu gure umek, eta hoxe, Kriston politxe irutzen zait, ekimen hau, ez? Eta zizaten udaberriketu lako, beste dantzatze bat egingo balu baita, super ekimen guai edituko litzai dage. Ni txikien izanen, juten izan, zarretxeta dantzatzea, eta oain irakasle bezala nire ikasle jute eta marabet irutze zait, azkenen da aurrei plaza bat ematea, eta plaza hortan gainea zarretxetan da den pertsona heldui, entretenimendu bat eskintzea, doakoa, marabila bat. Gaina ikustitut, Antxona Monak superpozik ere baretxu. Ni joatzen ez, txiki ginen beti eman alden zen, gaur zesate guten Antxona Monak zezan beti plan. Ke guapo, ke bien baila, no? Beti komentario botatzitu, lotxi gabe, eman aldin zehar ezakize.
marabila da ekimen hau egiten, osea, bai dantzari bezala honetan dantzatzen unen, bai joan irakasle bezala eta dantza taldeko parte izan da ikusita umekin, osea, kanpotikan pixkatez. Eta hoxe, egia esan, marabila dela olako ekimenak itea. Eta esperot urte luzetan jarraitzea iten. Eta bueno, ja, bihar Bilboa, bereze, aste osoan pasakotela, bereze, klasekin, ezakize, ja azkeneko astea. Ja está, azkeneko astea. Eta, ba bueno, a ver, zemuz, ez. Ostiraran bagabiltza, hogeien bertxok, bueno, gauzatxo datoz. Asiko ixe, hemen agurtzez bideo, motzago izango esperot, ze egunen zer ba, ez asko grabatu ze ditu, pues, ikesi panaltia egrezak ize, eta gero ja, pues, poteo bazkaria fari. Eta, bai, gogatu, erronka bat daukaula, dala, amendan 24ako, 175 arpidun eta jatzea, hortako bideoro arpidun berri bat lortze bat aiatuko naiz, oso gertu gaude, 172 gaude ja, osea, enun espero benetan hau, eskerrik asko denai, eta, ikusle berri alden baztea konbidota zaude, super konbidota zaude, arpidetzea, eta betiko bestekin agurtzen naiz. Like eman, arpidetu, kanpai aktibatu, iruzkindu eta partekatu. Eta ikusiko gea, bihar. Agur!